Solfeua eta akordeia ikasten hasi zan, baina urte batzuk egin ondoren utzi egin hauen gustoko etzauelakuan. Handik urte batzuetara baina musika grinak bere barruan jarraiketan hauen. Oso gustoko dau abestia. Gitarra ikasteko gogua piztu jakon eta itxialdian hasi zan bere kabuz sareko bideoekin lagunduta lehen akordiak ikasten. Garai hartan hasi zan coverrak grabatzen eta sare sozialetara igotzen. Gazteak igaz egin hauen cover lehiaketako finalerdietara heldu zan oinatiko musikaria. Harrezkero, 11 kanturen bertsioak egin ditu eta dagoeneko hasi da bere kantuak sortzen be. Zenbat ordu itzen dituzu gitarriakin egunean? Ez dakit, ez da kontau, baina... Ostra, igual 2 ordu baina beixo, bai. Egunero? Bai, egunero ordu desente sartzen dut. Aiteak batzutan esaten dut mai xildu, siesta ordua dala, edo ja jentia faitzen dauela, baina... Txat kaso, larri, egitxe esan da ez, ordu asko sartzen dut. Ez dakit, baina bizilagunak azarre egongo dien, ze konfinamentu garaixan, ezin gebenien etxetik urten, errekalde auzokuak oso pozik eusen zuekin. Bai, ez dian keja egitxe da. Normalian ez diak kejaiten, baina, ostra, sartzen dut hor, egunero, da? Ez zai zer esan, así que jarreketan dut. Akordeakin hasi zinen, baina etxatzun asko gustau. Ez dakiz zeba aukeratu nahi, egitxe esan, enukan edade nahiko pentsaikeko seguran eben nien etorkizunean edo zintzuzian ere guztuak bez, orduan, bueno, jentiak hori aukeraketan eben, eta, akordeoia. Eta egisa, jausan puntuat, nun esatenen, zetan nabil hemen, etzan momentua, eta egisa da oin, bapur bat, esan dut, zeba jaren eben solfeo, ez? Oin erabilgarrixa izango zen, baina momentuan eben hola sentiu, eta amarizanotan eta jarein eben, bai. Hala eta be musika grina barruan jarraiketan euen, eta xaxatu zinuen gitarriak, ez dakit, kanturako igual tresna proposaua dalako edo? Bai, egisa hasiera baten, ostra, ja jaren ebenian akordoia eta denporia pasauzan konturatu nintzen arte, musikiaiken jarraiketea gurot, eta egisa eneukala apoiorik, ez? Osea, nik bakarrik ezin jote zerrin. Eta hasieran beldurra neukan. Eneben gura, ostra, ez da nire esparrua, ez da kitxondo egiten, ze egiten duten. Eta leirekin eta ondo. Baina oso momentu bat esan ebela, maili. Zuk zeo zein biozu eta ikasten hasi nintzen. Oparik unostain gitarra bat eta poliki. Eta egon nintzen igual 2 hilabete hola, enebela ikutu gitarria, osea, panikoa. Osea, neukan beldurra hartu eta zehose gaizki iti edo eta gero hartu neben egun bat, zan neben, venga, YouTube. Ikusi neben 4 bideo, akorde basikuenak, hasieran jota gaizki, etzan ezer desentia urteten, baina gero ja, pitinka... Hombre, egunean 2 ordu eitzen gara igarri, bilakadia. Leire ipatu duzu, Leiro González, ez da, okarraz banabi? Bai. Bera da, Zumarra akua, baina Rioxan, ez dut zabien elkar. Bai. Kanpin berien faten zare, eta alaxe zitzien elkarrekin joten da, kanpineko lagunak, bueno, bai, bere zan nire anaian kuadrillakoa. Eta elkartu ginen, eta gitarria joten dozula, eta zu kantau egiten dozula. Eta piztinan behin jarri ginen jotera, eta ostra, lagunak esaten egin, hau jarraitu inbiozu, eta sortu beben Instagrameko kontua. Heaven can wait while you're watching the skies, hoping for the best but respecting the worst. Are you gonna trump the bomb or not? Bueno, gauzo apur baten stand-by, baina bueno, batera jarraiketan du bai. Hori da. Stand-by bikote moduan, baina bakarlari moduan bebasabitze konposatzen ebasabitz. Bai, beti konposatu dut. Egisa da,
gitarrian neukanean nik idazten eben gauzak, aparte poemak, 10 urtekin izango zean, en fin. Baina beti idazteko biharra sentidu dut, eta ja gitarrian neukanean, kantuak izan zian. Baina beti eukidot bihar hori idazteko, bai. Oinartien bertsinuak egin dituzu, edo ingeleseko kantuak edo gazteleraz abestu dozu. Barre sortzen hasi zarenean, euskeraz sortu dozu. Bai, egisa hasi nintzanean egiten ebela erderaz eta inglesez, erraztasuna neukalako eta musikia hola entzuten ebelako, eta behin juergatik bueltan lagun batek esan ozta, mai, hasi euskeraz idazten, saiatu. Eta egisa bertiguan muten oztala. Ze sentitzen eben etzala gongo alturara, zehose, desentia idazteko ondo eta beldur asko neukan. Eta jarri nintzen eta geroztik euskeraz idazten dut. Eta, askoten ez da izaten, ez di, egoten alako adibideak, nun aitza edo amaren taldian parte hartzen dauen alabiak, aurreko diskoa laizterratarako duzu bigarrena, baina lehenengo diskuan Oskar berak kolaboratu zauen, hau da, kantu pare baten bintzapai, zuk esan notzasun? Venga, Maili, zuk esan notzasun? Bai, venga, animo hau. Esperientzia probatzeko, elkar abesten, hori da, Kristo. Eta bihotza. Bai. Mobilakin, hor. Arreazkixak ataraten denbora danean. Zuretako esperientzia, politxa hori? Brutala. Azteko, grabazio estudio batera fateko aukera eukizeu belako. Bai, eske, ostra, hola pentsaiet dela, normal bizi izan dut hori. Claro. Baina, eski guztu beste pertsona batzuk eta esatot, eski ez dago hori euki. Claro. Eta brutala da, osea, 16 urtekin, ja estudio baten sartuta gotia, holako talde batekin. Oso esperientzia politia. Eta gero hemen, segituan sartuko gara gainera, oinatiko gaztelekuan, aurkezpene kontzertuan. Ez que aukera asko ukiot eta egisa hasieratik egon diala prest eskua botateko. Urozula maixa hartu ekipua eta jobia guztu hartu mikrofonuak eta beti egon hor prest lagunketako zentzudanetan. Labia da, baina gaur papelak aldatu behar ditugu. Papelak aldatuko ditugu eta zelan. Gaur zu izango zara protagonista nagusi, modu baten esan da, gutxi etxi barik edu da bari zuzeue Oskar, eta lagundu ingo dutzezu. Kantu bat, zeure kantu izango da, ze kantu eskainiko zu? Zalantzatan eguen, baina Piztien anatomia deiketan da, eta onjala hilabete bat edo idatzi neben, eta onjala aste batzuk akabo neben. Eta ze kontatzen dago? Bikote baten inguruan egiten dau berba, azten da idealizazio puntu batetik, eta akaboten dau, gezur askon artian, bikotekidakin jareten dau, eta konturaketan da, itxota eguela bikote horreatik. Hori ditzaz, eta hori segitzuan doinu eta guzti. Baina, hau zauketan duzu? Bai, ez zauketan dut. Gureko zua bat. Bai. Eta Oskar, ni badakizu perkusionistia zaela, baina hemen inor gutxietzi barek hau zeuretako. Eskerrik asko, mila esker. Zu baukotzu baten bat guretako? Baukotzu. Oso sinplia da, baina bai. Hemendik urte batutara kusiko zu. Igual etekin atarak utze. Bai, a ber. Eskerrik asko. Bai. Da, oin basan dagoa, prez baldin mazauze, politxo arutza ingu. Bai. Miresten dituzun pekatu guztiak, faltan bota ezin diren bazapiztiak, maskarak jantziak, gezurrak gerrian, adardun piztiak, engainu gaztiak. Ez dut ezer galtzeko tori eman,
once.